Denboraldiko azken atalera iritsi gara eta gaurkoan ere baditugu bisitatzeko zenbait kokaleku. Ormaiztegira joango gara, Zumalakarregi museoa ezagutzera. Lehintz Gatzaga ere ezagutuko dugu. Azpeitiko trenaren museoa bisitatzeko aukera ere izango dugu eta hartzaren ibilbideak ezkutatzen dituenak jakingo baita ere. Zatozte gurekin leku hauetako ateak zabaltzera. Azpeitian bada intereseko hainbat geraleku, baina bada bereziki bitxia eta ederra den geltoki bat, Trenbidearen Euskal Museoa. Kanpoko bisitari asko etortzen da museoa bisitatzera, baina bertakoek ez dituzte bertan gordetzen diren altxorrak ezagutzen. Gurekin ezagutu nahi, horretan saiatuko gara datozen minutuetan. Azpeitiko Julian Elortza etorbideko tren geltoki zaharra Burdinbidearen Euskal Museoa da, eta Euskotrenek kudeatzen du, naiz eta badiren zenbait zerbitzu aurrera ateratzeko lan egiten duten boluntarioak ere. Bertan, Euskal Herriko trenbidearen historian zehar bidaiatzeko aukera dute bisitariek, baita antzinako lurrun trenean bidaiatzeko aukera ere. Gainera, Europako trenbildumarik onenetakoa gordetzen du museoak. Lurrun tren makinak, diesel motordunak, naiz elektrikoak, tren automotoreak eta askotariko bagoiak ikus daitezke bertan. Zati desberdinak ditu museoak eta horietako bakoitzean bateko edo besteko materiala ikus daiteke, kotxetegiak, tailer mekanikoa edota hiri-garraioak. Geltoki zaharra Gipuzkoako Foru Aldundiak eraiki zuen eskualdeko gainerakoak bezala. Urolako trenaren geltoki guztiek estilo neobaskoia dute, baina guztiak desberdinak dira. Ramon Kortazar arkitektuak diseinatu zituen. Eraikin nagusiaren lehenengo solairuan ikusgai dago 19. mendearen amaieratik Espainiako abiadura handiko trenaren sorrerara arte trenbidetako langileek erabili zituzten uniformen erakusketa. Bigarren solairuan berriz, tren geltokietako ordularien erakusketa dago. Dozenaka erloju daude ikusgai, eta guztien historiak eta bitxikeriak dituzte jasota. Izan ere, erlojuak ezinbestekoak ziren 19. mendeko trenbidetan, ordua neurtzea oso garrantzitsua baitzen. Gainera, legeak behartzen zuen gutxienez erloju bat izatera tren geltoki bakoitzean. Museoko protagonistak trenak edo horiei lotutako materialak diren arren, beste ibilgailu batzuk ere badira ikusgai, eta horiek hiri-garraioen sailean daude. Esaterako Donostiako Igeldo auzoko 73. zenbakidun trolebusa ikus daiteke museoan. Espainia mailan museo batean dagoen trolebus bakarra da. Gainera, Euskal Herriko makina erramintaren esparruko bildumarik aberatsenetakoa eskaintzen du museoak, Urolako trenbidearen lantegi mekaniko zaharraren bidez. 1925 inauguratu zen bezalaxe mantentzen da gaur egun instalazioa. Mimoz eta detailez detaile daude zainduta museoko txoko guztiak. Kotxetegien zonaletik hasita dena dago antzinako apaingarri jantzita eta bisitaria garai hartan barrena murgiltzen laguntzen dute. Baina bada txoko bat bereziki zaindua, tailerra hain zuzen ere. Bertan, garai hartan erabiltzen zituzten tresnak eta daude ikusgai. Museoaren kanpoaldean edonork ikusteko eran hainbat gailu daude. Esaterako Euskadi lokomotorea,
Maite lurrunezko tren makina, lurrunezko garabia, automotore elektrikoa, aurrera lokomotorea eta beste hainbat. Horiek guztiek ikusmina sortzen dute bisitarien artean, baina aurrera da bereziena, izan ere hark egiten du itzulia Lasaora. Ehunka izaten dira opor sasoian lurrunezko trenean joan etorria egitera animatzen direnak. Museoak dituen 100 metro kuadroetan denetarik ikus daiteke. Burdinbidearen Euskal Museora egindako dohaintzak, urteetan zehar egindako erreplikak, tren zaharretako materiala, plakak, berreskuratutako makineria, argazkiak, material ugari dago museoan, eta horiek ikusteko txoko aparta dute prestatuta museoa kudeatzen duten langileek. Trenbidearen Euskal Museoa asteartetik igandera bisita daiteke. Astegunetan 10:00 ordu 2etara, naiz 4:00 7:30, eta igande eta jaiegunetan 10:00 ordu 2etara. Trenaren museoa eta bere inguruak ezagutu ditugu, eta orain Ormaiztegira egingo dugu jauzi. Bertan, Zumalakarregi museoa kokatzen da. Militar honen bizitza ezagutzeko aukera ematen digu museo honek. Goazen ba! Zumalakarregi izan zen militar bat, bere bizitzaren azkeneko urte terdian famatu egintzena. Hain justu, karlistekin bildu zen, lehenengo karlista da sortu zenean Espainiako armada ia osorik Isabelen alde edo Fernando Zazpigarrenaren alabaren alde jarri zen borrokan. Militar gutxi batzuk jo zuten bere Fernandoren anaiaren alde, Don Carlosen alde, eta gero berak emango zion izena bai mugimenduari, bai gerrei, karlista edo karlistaldiak. Eta hoien Don Carlosen alde jarritako militarren artean, bera zan kargu altuenetako bat, eta bera hautatu zuten buruzagi, karlisten buruzagi. Eta berak lortu zuen urte terdian, hasieran hainbat talde sakabanatu, gerrilari talde sakabanatuak zirenak, armada bat sortzea, eta Espainiako armadari aurre egiteko gauza izan zena, eta hainbatetan menperatzeko gai ere bai. Eta hori, urte terdi horretan, ia Euskal Herri guztia menperatzera iritsi zen. Horregatik handa hain famatua. Ormaiztegin gaude, bere jaioterrian. Garai batean esaten zen etxe hontan jaioa zela, baina badakigu Arandi Enea izeneko baserri batean jaio zela, hemen Ormaiztegin bertan, eta haurtzaroan etorri zirela Zumalakarregitarrak etxe honetara bizitzera. Eta horregatik gaude hemen Ormaiztegi herriko erdian. Bere garaian, baditugu erreferentziak 19. mendean, dagoeneko 1850 urte inguruan argitaratutako gida turistiko batzutan, aipatzen zuten etxe hau, Zumalakarregiren jaiote etxe bezala eta bisitatzeko moduan edo. Baina, badakigu baita ere 1940 urtean, hau da, Gerra Zibilaren ostean, ireki zutela museo modura eta gaina jaiotetxe modura, eta orduan
altzariak eta jarritako etxe bat, eta hemen zeukan ohea, hemen zeukan idaz baia, eta holako museo klasiko horietako bat, baina oso gutxi iraun zuen, eta gero hainbat urtetan, herriaren erdian dagoenez, gauza askotarako erabilia izan da, eta 1989 urtean ireki zen berriro museo bezala. Nahi izan ezkero bisita gidatuak ere eskaintzen ditugu, baina guk lan asko, desberdin asko egiten ditugu, noski batzutan erakusketa aldi baterako erakusketak antolatzen, beste batzutan ikertzen, material desberdinak ikertzen, ikerlariei atenditzen baita ere, ez da asko Oviedoko Unibertsitateko irakasle batzuk egon zirena hemen nazioarteko proiektu bat burutzen ari dira, karlistaldiak nola jaso ziren Britainia Handian eta Frantzian eta Portugalen, eta horri buruzko informazio ederra dugunez, liburutegia, 19. mendeko liburutegi oparoa daukagu, eta jendea etortzen da ikertzera baita ere, museora. Eta gero, gure bilduma zaindu batetik eta difusioa eman, hori da gure lan nagusia. Eta nik uste edonork daukala zerbait ikasteko edo ikusteko, ez? Eta, badaude pieza bitxiak, batzuk bai akuarelak edo grabatuak edo oleoak, eta bestetikan, bitxikeriak, ez? Ez dakit, bertso paperak, adibidez, Legio Britainiarrei buruzko bertso paper bat, edo Legio Britainiara zate antolatutako gida bat, non hiztegi bat daukagun euskera, ingelera eta gaztelera, eta, Legio Britainiarra esan behar da, oso garrantzitsua izan zela guretzat, ze, karlisten aurka borrokatzera etorri ziren, lehenengo karlistaldian, baina beraiekin etorri ziren ilustratzaile asko. Bazeuden ofizialak ilustratzaileak zirenak, eta garai hartan oraindikan argazkirik ez zegoen, argazkigintza asmatu gabe zegoen lehenengo karlistaldian, eta beraiek egin zizkiguten irudi pila bat, eta oso ederrak gainera. Eta, garai hortako testigantza nagusienak, Legio Britainiarreko ofizial horietatik jaso ditugu, eta horregatik badago zati nagusi bat museoan beraien piezak eskaintzen dituena. Eta, esate izut, edo karikaturak baita ere, badago garai bat, bigarren karlistaren inguruan, 1868ko iraultzaren ostean, Espainia mailan aldizkari satiriko asko zabaldu ziren, eta karikaturak asko zabaldu ziren, eta noski, karikatura askoen helburua karlistak izango dira. Karlisten aurkako karikatura pila bat daukagu baita ere, eta, nik uste, edonorentzat dela interesgarria, gero kontuan izan behar da, gaur egun, pilpilean dauden gai asko, 19. mendeko arazoetatik etorri zaizkigula, ez? Eta hori hortaz jabetzeko ere bada lekua proposa. Printzipioz, edonor etorri daiteke nahi duenean. Beste gauza bat da, taldea baldin bada, handia baldin bada, hobe dela aurrez abixatzea, hobeto atenditzeko ere, eta guretzat, eta datorrenarentzat ere, taldea handia baldin bada, beti hobe izango da, aurrez abixatzea, baina ez dago arazorik museoa bizitatzeko bestela. Aisialdi gunea eta museoa ikusi ondoren ibilbidearen garaia iritsi zaigu. Hartzaren urratsa jarraituko ditugu gaurkoan, Gipuzkoako azken hartzarenak hain zuzen. Antzuolako lurretan, hain zuzen hemen garai baten Gipuzkoako azken hartza hile behin inguru hontan, eta leku aukeratu du hartzaren urratza izeneko ibilbidearen laburpe boko bat iteko bertatik pasatzen delako horretako etapetako bat 5 dia eta bat
hemendik. Pasaikin da, momentu honetan, biria ikusten du, baina garai baten trenbidea izan dako leku honetatik, ez? Bai, alaxe da, hemen garai batean, 1970 hasiera arte, pasau zen Los Vascongados izeneko trena, ez? Eta elkartzen zituen, Gizurre badirudi ere, Zumarra eta Bilbo. Eta gaur egun, dago egokitzuta jendea ibiltzeko, bai oinez eta bai bizikletaz. Dauzka bi nolabaiteko zati erabilgarri, bat oso erosua dana, izango litzake Antzuelako eta Bergara artekoa, eta gero ez zain erosua, baina ibiltzeko eta biziketan ere bai, izango litzateke deskargaldia, Zumarra Urretxu aldera doan zatia. Eta plan diferenti egiteko aukera emoten dagoen ingurua orduan. Hori da, eta gero horrekin itxen dituzu lotura desberdinak, ez? Ze kontua da, momentu honetan badagoela sare bat, nolabait esan da, antolatuta Gipuzkoan, oiniz ibiltzeko, bizikletaz ibiltzeko. Hartzaren urratza aipatu du, Oxel, 5 etapa diala, zu ibiliza horretako batudan gidari lanetan, zelako etapa dia luziak dia, tranquilitekoa dia, unbiek initeko mokoa dia? Etapak die 20 kilometro gutxi gora bera, egia da etapa batzu beste batzu baino gogortxoak diela, eta hori desnibelak eta asti oso ondia, suabe-suabe igotzen dien aldapak die, eta nik uste lasai-lasai egiteko etapak diela. Ume txiki ez notzen gomendatuko ibilbide guzti hau, segatik luze aljaki egin, baina tarteka etapak moztuen. Keizpetan egiteko parajia dauz, euskitean bebai, daneakoak motxilan zerreruan bia da, atxeen hartzeko lekua dauz, ura bado biretan, horre danak. Iturri batzuk aurkituko bidian eta motxila beti bezala mendira goia zenean prestatu eraman behar da. Mendiko ropa, babesteko ropa, janaria eta ura gehien bat. Eta gero ibilbidea atxan prestatu, mapa baten ematen modu gainean asko hobeto eta gutxi gora bera gauza horrekin ingo gauen ibilbide guztia lasai. Mapa batekin eta holako aplikazio, mobileko aplikazioekin edo, nahikoa izango litzake hasieratik bukaera egiteko, etapa horretako bat? Bai, ni ez naz oso salia mobileko aplikazioak erabiltzera, nahiago mapa bat, eta mobila telefonoa motxilan eraman modu abion edo itxungita, segatik igual beharrezkoa da momenturen baten. Nik saiatuko nintzen etxean prestatzen guzti hau, badaukago interneten informazio guztia baima komunidadetik emanda edo Gipuzkoako Foru Aldunditik, orduan zabaldu PDF guztiak edo deskargatu, imprimatu eta dana papelean eraman, nik uste dut interesgarriagoa dela. 5 etapa dira eta etapa horrek emunti xeue etapa zirkularra esango du, ibilbide zirkularra da baiariari, ezta? Debagoionari bueltia emunti xeuen, ezta? Pasaiken da herri danetatik ez daki, baina askotatik bentzet. Gutxi gora beten dugu baiararen periferia guztia, bai. Eta bertan ikusten dugu herri bakoitzak dauzkan berezitasun nabarmenenak. Bai, Oñatitik pasatzen gara, Oñatitik Antzuelatik ingurutik pasatuko gara trenbideetatik, benetan zoragarri dela, ez nagoen ezagutzen eta harritxuta gelitu nintzen bidea prestatu nabenean, ze merezi dauen bide bada. Bergaran badaukagu museoa, igoko gara Intxorte aldera, hor ikusiko ditugu lubakia, jetxiko gara Elgetatik Arrasatera, Arrasatetik pasatuko gara Gatzagara, Gatzagatik Araotzera etapa menditsua da, esan lehike menditsua dela. Eta hor joan beharko gara argi belainoakin eta gauza horiekin. Eta gero Araotzetik Arantzazura, Arantzazutik Oñatira, eta benetan ibilbidea nik uste politxa dela eta gure baiara ezagutzeko beste modu bat, ez? Zuk dela egin zuen, Inigo? Bai, nik inditxut 5 etapa dira, eta batanaz beste 20 kilometro, 6-7 ordutan eitzeko lasai, ritmo honian, ez da helburua antxintxika ibiltzia, ez? Xelek esan dagoen bezala, ikusgarrixa da eskuartean daukagun bailara, ez? Zarritxan kanpora begira dauku gehiago joeria, bertan baino, bertako ez dugu ezagutzen,
eta, bueno, gerre hau benetan baliogarria da, geure baiara ederra hau ezagutzeko, eta paisaje desberdinak ezagutzeko, ez? Eta nik animako nukena da, ez, ibiltzearren, baizik eta gelditzu, ez, behatu, aztertu, txorizak entzun, landareak identifikau, lorak, bai, gauza guzti horrek eta ondarea. Bueno, Xelek esan da den bezala, baiarak dauka ondare naturala, gain, baita, arkitektonikoa, artistikoa, eta, auzoetatik pasatzen ga, herritxatik pasatzen ga. Horregaitik, ibilbidea eskatzen duena da, aldez aurretik informatzia, ez? Baina, pixkat, oinarri batekin jutia, ez june jutearren, baizik eta benetan zapaltzen duzun hori ezagutzeko aldez aurretik irakurketa txiki bat itxia, ez? Eta orduan ja, ibilbidea beste enkanto bat hartzen dago. Gatzak ere badu tokia gurean, gaurkoan Leintz Gatzaga ezagutuko baitugu. Herri honek badu historia, eta gu zuei kontatzeko prest. Bazen behin itsasoko urez estalita zegoen eremu bat non itsasoko maila jaisten zijoan einean gatz pilaketa erraldoia gertatu zen. Mendiazpian geratu zen pilaketa ura eta bertatik ura pasatzen hasi zenean, urgazi iturburu natural bat sortu zen. Iturburu gazearen aprobetxamenduak jarduera ekonomikoa ekarri zuen ingurura, eta haren bueltan sortu zen Gipuzkoan dagoen Leintz Gatzaga herria. Hiribilduaren planoa oso erregularra da, jendea bertara bizitzera joan aurretik planifikatu baitzen. Hiribildua 1331 urtean sortu zen, gatz jardueraren eta errege bidea igarotzearen ondorioz. Haiek izan ziren herri horren historiarako eta eskualdaren garapen ekonomikorako funtsezko bi motor. Eta badirudi herri horretako kaleetan denbora gelditu egin dela. Izan ere garai batean bezala gatza ekoizteaz gain hirigune historikoa oso egoera onean dago. Hala begien aurrean izango ditugu hiribilduak iraganean bizi izan zuen urrezko garaiaren fedematen duten armarriak, atetzarrak eta jauretxen fatxadak. Baina gatozen museora bertan geldiunetxoa egingo dugu eta. Leintz Gatzagako gatz museoan gatzaren historia kontatzen da, erromatarren garaietatik 70ko hamarkadara arte gatza egiteko moduak. Gatzura gatz dorletan berotu, su txikian, bertako basoetako egurrarekin egindako suarekin, poliki-poliki. Hemen gauz, momentu honetan, gatz museoan aurrian, erdixan. Mantentzen da fabrika zarrena, esan dute, eta 18. mendeko fabrika edo dorla izeneko. Eraikin hau dana, hau, ezta? Eraikin hau dana. Hemengo atal hau, berreskuratu barik dagoen atala izango zen, eta hemendik sartuta izango zen berreskuratutako atal hori esatik. Hasieran gainera, kuriosua da, museoan barruan beste museo bat egongo litzeko egurran, egur mota diferentiena, ezta? Azken baten, geuke gatza sortzeko modu berezisa dauko. Ez dauko, inguruko baldintzak ez die honenak, ez, azken baten gatza sortzeko beste gatzagetan bezala, ez. Orden horregatik erabiltzen dugu geure basoetako egurra, nolabait zuain, eta iturburuetik lortzen dugun ur gazia nolabait ebaporatzen hasteko eta gatza lortzeko. Iturburua aipatu duzu, non dago iturburu hori? Gaur egun Lurrazpixan dago. 18. mendean gertatu zen berregituraketa bat, oso garrantzitsua izan zana, ez, ingurune danana. Uholde bat gertatu zen, ez, bai hemen daukagun olaun erreka eta bai asko hasi ziren, eta zuntxitu ziren garai hartako 8 dorla edo 8 fabrikak. Eta erabekitzen dute fabrika handiago bat egitea, azken baten garai hartako aurrerapen teknologiko hainbat martxan jarrita, 8-10 metrotan igota garai hartako maila, eta momentora erreka fabrika azpitik pasatzen da. Eta horrekin lortzen dena da, ekiditia etorkizuneko uholdiak, eta labeharrez iturbura Lurrazpixan geratzen da. Hori da, beste uholde bat egongo balitz, nolabait salbu geratu. Ura kanalizatuta egongo zen. Entzunte, gure ikusleek igual entzungo daue, horre zaratia hori da, barruko lantegixe, barruko trenerixa, martxan dagoela, hongo gara ikustela.
Jon, azaldu guzu pixat, zein ja urak eta uran bidez gatzak egiten dauen prozesua, zela lortzen da hori dana, hemen, 18. mendeko teknika honek erabilita? Bueno, esan dugu moduan, 18. mendian berrera ikuntza bat gertatu zen, nolabait, igo esan 8 metro gatz produkzioaren maila, eta beraz iturruran lurrazpeixan geratzen da. Hala eta be, gatz produkzioan dion lurrazalian gertatzen da, ez? Horregatik asmatu behar izan zabien olako sistema bat, pumpak eta sistema bat nolabait igotzeko, ez? Ur hori lurrazpiti lurrazalera igotzeko eta gatza produzitzeko lurrazalian. Eta hau da asmatu zabien sistema nolabait. Orduan, hor esan geke behian dauela nolabait iturburua, igotzen dela pompatze sistema honekin, eta gero kanaliza egiten da, ez da? Hori, eta kanalizatzen dugu fabrika barnen arte, fabrika barnien gatza produzitzeko. Hori da, iturburuko uretatik. Eta ikusten dugu gainera ja martxan dauela nolabait hori, ze igual gure ikusleak ez konturatuko, baina hemen ke desente dau, egurra erreten da bidea zinalde, ez da? Bai, egurra erretzen da, eta baina ikusiko dugu zela ikustera. Hemen beraz, behetik ataratako ura, ez da? Hemen kokatzen gara hain bertan, reprodukzio bat da, ez? Baina nolabait irudikatzen dago 18. mende aurreko dorla bat edo fabrika bat. Orduen, ura iturburutik bideratuta zuen fabrika barne aldera, eta jasotzen zuen ontzi batzun bidez, iturburuko ura. Eta ura hau kokatzen zabien metalezko galdaratan. Galdara hauek jatorri baten kobrezkoak ziren eta dorla izena jasotzen da bai. Bertan kokatzen zabien gatza, urgazisa, eta azpixen zuak bere lan egiten zaben, berotzen joaten zen gutxinaka urra, hemen kokatutako urra, eta gatza ateratzen zen, kapaz-kapa, nolabait uraren gainazalien. Zenba denpora hau da nahiteko esango dute ura horra botatzetik gatza lortzera, zenba denpora pasa balda? Zuan zuzenian kontaktuan dauen galdara bat danez, azken baten ordu ertira gutxi gora gara lehenengoko gatzkapa ateratzen da. Iturburuko urak konzentrazio oso altua dauka, gatze asko dakar, eta beraz bero gutxi behar da nolabait lehenengoko kapa erauzteko ateratzeko. Hori, esan duzu konzentrazioa handixa, izan be, itxasoko ura baino gatz kopuru handixa badako nolabait, hemen lortzen dena. Zazpi hamar bat bider gehiago dauka, ez? Esan daike Kantabri itxasoko urak 25-25 gramo gatz dakarrela ur litroko, eta hemen hona etorrita aldatzen joaten da, ez? 180 gramotik 250 gramo gutxi gora berara gatz litroko, ez? Azken batean aldatzen joaten da, gu beti esaten dugu 200 gramo gutxi gora bera diela bataz beste urtien, ez? Litroko. Eta bizitarisek etortzen denean, Jon, zela reakzionatzen dago? Zein izaten da guren geixen arreta pizten duaztena, edo zer... Ondo, harrituta, bai. Azken baten etortzen dion askotan jakin barik zer dagoen, ez? Gutxi gora hemen, azken baten herri txikina gara, mugan gauz, eta, ez gaitxu jende asko ezagutzen, baina etortzen dien geixenak oso tasunien isa, oso gustora jaten die, eta azken baten deskurritzen dago, ez? Gatza sortzeko beste modu bat, Gipuzkoan dagoen herri txikitxo bat, bai, azken baten bere interese historikoa daukana, eta azken baten gustora jaten die. Atal honekin amaitu dugu denboraldia, eta ezagutu ditugu zenbait txoko eta plan ezberdin. Aurrerago itzuliko gara, leku eta paisaia ezberdinekin. Espero dugu zeuen etxetako ateak ireki izana. Hurren arte!